QUIDE 77 urte darama merkatuan deba ezaguna den markarekin. Hasiera baten lurzorentzako barnizak fabrikatzen zituen eta beranduago produktu berriak atera zituen merkatura, kolak, tinteak. Munduko 10 enprese honenen artean dago ditugun produktu mota ugariengatik. Tecnaliarekiko lankidetza aspalditik dator, batez ere ikerketa eta garapen proiektuengatik. QUIDEri Tecnaliak aukera eman dio batez ere erronkei aurre egitea, merkatu berrietan parte hartzea eta baita produktu berria garatzea ikerketa eta garapenarekin. Tecnaliak aukera eman digu etorkizuneko erronkei aurre egitea, produktu berriak garatu eta merkatu eta negozio berrietan parte hartzea. Gauden lekuan gaude lan asko egin dugulako eta egiten dugunarekiko pausia handia izateaz.